Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Arratzaldeon guztioi, gaurko eukaristiontan oroitzen dugu Eliza Osuen Santo Tomas Beket. Gero pixkat bere bizitzari buruz hitzengo dizuet, benetan ederra eta sakona. Baino lehenago presta dezagun geure bihotza, geure anima, eukaristiontan parte hartu alizeteko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta geure bekatuak barkaturik eraman gitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Hoi jainko, bihotza handiko gizona egin zenuen Tomas Beket martiri santua. Hark bere bizia zuzentasunaren alde emateraino. Egizu, haren otoitzari esker, egon gaitezela prest, geure biziari mundu honetan Kristoren gandik uko egiteko. Gero zeruan aurkitu ahal dezagun. Zure Seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. San Juan apostoluaren lehenengo gutunetik. Zenide maiteok. Jainkoa ezagutzen dugula honetatik dakigu, haren agindua betetzetik. Nik ezagutzen dut jainkoa, esan, eta haren agindua betetzen ez dituena gezurtia da, eta horrelakoagan ez dago egia. Haren hitza betetzen duenagan berriz, jainkoaren maitasuna bere betera iritsi da egiaz. Horrela dakigu harengan gaudela. Jainkoagan dagoela dioena jokatu ere, Jesusek bezala jokatu behar du. Ene maiteok, ez dizuet agindu berririk idazten, antzinako agindua baizik, hasiera-hasieratikan izan duzuena. Antzinako agindu hori entzun dezuen hitza da. Hala ere agindu berria idazten dizuet, eta hori egia da bai Kristogan eta bai zuengan. Izan ere, ilunpea badoa eta egiazko argiak dizdiratzen du dagoeneko. Argian dagoela esan eta zenidea gorroto duena ilunpean dago oraindik. Zenidea maitea duena ordea argian dago eta ez du ezerk erorazten. Baina zenide gorroto duena ilunpean dago eta ilunpean dabil. Ez daki nora doan, ilunpeak itxutu bai dizkio begia. Jaunak esana. Postu bedi zerua alaitu lurra, postu bedi zerua alaitu lurra. Kanta jaunari kantu berria, kanta jaunari lur osoa, kanta jaunari bedeinkatuaren izena. Postu bedi zerua alaitu lurra. Hotsegin egunez egun salbatzaile dela, zabalduaren ospean nazioetan, haren mirariak herri guztietan. Postu bedi zerua alaitu lurra. Aleluia, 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 aleluia. Nazioak argitzeko argia eta zure herri Israelen ospea. Aleluia, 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 aleluia. Jauna, zuekin, Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik.
Moisesen legearen arabera, amari garbikuntza egiteko unea iritsi zitzaionean, gurasoek Jerusalema eraman zuten Jesus, jaunari aurkezteko. Izan ere, honela dago agindua jaunaren legean. Lehen seme guztiak jaunari zagaratuko dizkizue. Jaunaren legean ezarritako oparia ere eskaini behar zuten. 2 usapal edota 2 usakume. Bazen Jerusalemen Simeon izeneko gizon bat, gizon zintzo eta jainko zalea. Jainkoak Israel noiz kontsolatuko zain zegoena. Espiritu Santua berekin zuen eta aditzera eman zion ez zela hilko jaunaren Mesias ikusi arte, eta Espiritu Santuak eraginda tenplura joan zen. Legeak agintzen zuena betetzeko, gurasoek Jesus aurra tenplua eraman zutenean, Simeonek aurrak besoetan hartu eta jainkoa bedenkatu zuen esanez. Orain, uz dezakezu jauna, zeure morroi hau bakean hiltzen. Zeuk hitzeman bezala. Ikusi duten nire begiok zugandiko salbamena, herri guztien aurrean zu aurkeztua. Nazioak argitzeko argia eta zeure herri Israel ospea. Jaunaren aita amak harriturik zeuden, aurraren aita amak harriturik zeuden aurraz esaten zirenarekin. Eta Simeon bedeinkatu egin zituen, eta aurraren ama Mariari esan zion. Begira, Israeldar asko erortzeko eta beste asko altxatzeko ipinia dago hau. Eztabaida sortzen duen ezaugarri izango da. Horrela, bihotz askotako asmoak agerian geldi daitezen. Eta zuri, ezpata batek aldez alde zulatuko dizu arima. Jaunak esana? Santo Tomas Beket, gaurko egunez, bea gotzai eta martirile izendako pertsona bat. 1118 jaiotako Londresen jaiotakoa da, 1132 gotzai izendatu zeben, eta bere bizile emantzun Elizaren eskubideek defendatzen. Enrique Bigarrenaren erregi esan horren aurka, ez? Honek Elizaren eskubideek defendatzie erbestien bizitzera egin zion, urte askoz egontzan beste herrialde baten, ez? Baina Londresea etorri zanien momentu oso txarrak pairatu edo sufritu zituen, ez da? Eta 1130 abenduak 23 konkretuki, bere etxaien aurrien jarri zan, eta bate kontrak ingabe hil egin zuten. Eta hiltzen izan bitartien hau esaten zuen, ez? Onartzen dut heriotza. Jesusen eta Elizaren izenean. Martirilek azkenin hoxe daukebe, ez da? Azpimarratzeko zerbait hartzen malima deu martirilen biziletan, nik usteet behaientzako dala fedie behaien bizitzako ardatza. Eta akaso beste gauzak azpimarratu ditzazkegu behaien biziletan, ez da? Baina nik usteet importantienetako edala fedie. Eta behaien testigantza, behaien fede hori, eriotzaino ematen deben fede hori, guri laguntzen digu, ez? Gaurko hausnarketarako nik luzatzen dizuet galderatxo hau, ez? Zer gaude prest bizitzera Jesusen eta bere Elizaren izenean? Ez dakigu, martirilek izango gean, akaso, baino gaur egun ez du ematen, ez? Baino naiz eta ez izen,
zer nao dispuesto Jesusen gandik bizitzea. Noaino uzten diot Jesusi neure bihotzien zartzen. Hoxe da nik ustet gaur Jesusek eta gaurko testigantza honek luzan nahi digun hausnarketa. Kristorengan zuen sinismena aitortzeko bere odola isuri zuen Santo Tomas Becket martiri santuaren oroipena egitean, egin dezaizkiogun otoitz jangoikoari. Kristau elkarte osoak bete dezala leialetak hementsu Jesusek utzi zion misioa. Baita nahi lukeen erantzunik ikusten ez dutenean ere. Eska dezaiegun jaunari. Beren erlijiogatik, kultura naiz arrazagatik, eskubideak errespetatzeko eskatzeagatik, pertsegituak eta zigortuak diren pertsona eta herrientzat izan dezagula kristauok zenide bihotza. Eska dezaiegun jaunari. Behartsuak, baztertuak eta laguntzari gabeko gaixoak maiteki hartu eta arretaz zaintzen dituztenek suma dezatela espirituaren laguntza eta zenideon elkartasuna. Eska dezaiegun jaunari. Kristorekin bat egina egoteagatik odola ere isuri duena da martiria. Gaurko fededunon artean ere izan daitezela sinismenari tinko eusten erakutsiko diguten bokaziodunak. Eska dezaiegun jaunari. Espirituaren indarra behar dugu guk ere, aita, Jesusen jarraibidean leial ibili eta sinismean tinko irauteko. Lagun ezaiguzu geuri ere, espirituaren graziaz aitorle zintzo izaten. Jesukristo gure jaunaren bitartez, edin katua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun hogi hau, lurrara indarrak eta gizakere lanak sortua, hause ingo zaigu betiko zorienaren hogi. Bedin katua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakere lanak sortua, hause ingo zaigu betiko zorienaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Elizaz osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Ixur ezazu jauna, zeure bedeinkapena geure emaitza hauen gainera. Zeure maitasunak zutu gaitzala, maitasun horren indarrez garbitu baitzenuen Santo Tomas Becket santua bere gorputzeko oinazeak. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna, zuekin, gora bihotzak. Ezkerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri ezkerrak matea, jauna eta guzti santu jainko alguztidun beti ere korri. Kristori jarraitu Santo Tomas Becket martiri santuak, zeure izena aitortzeko isuri zuen odola. Argi erakusten digu zeure miragarriak, geure ahultasunean zeure almena agertzen baituzu, eta indartsu egiten indarri gabea. Zeure testigu izan dadin Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko indar guztiekin, lurrean beti eta beti gorezten zaitugu. Zuri, jainko guzti zaundi horri, etengabe kantatuz. Jainko jauna,
santu zerabe jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu gehar dauek zeure espiritu isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, hogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien, zanez. Hartzazue, eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei zien. Hartzazue, eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatuko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palkizkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen ditugun geure herrietan hildien Tomas Zilek. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure arpegaren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizi eritxe dezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkid izan diren santuekin, haiekin batean gorez etzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizalde guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutxiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ez gero. Ez gaitzazutziten taldigan erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan zure errokiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zurenaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet neure pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emai uzulizari pakea, eman batasuna, erregibizi behizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezun munduko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezun pekatua, erruki jauna, goikoaren bildotxa.
Hona hemen, Jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsua jaunaren maira deituak. Aldarean, ordena izaitu. Aldarean, ordena izaitu. Bihotzean. Zuetako jaun handia, eginik gure janaria. Eta zur ogaria, gizonaren zalgeiegia. Gizonarentzat gehiagia. Gaude Jesus aldarean, ordena izaitu. Gaude Jesus aldarean, ordena izaitu. Egin dezagun otoitz. Hartu dugun Eukaristiak indartu gaitzala jauna, Tomas Beket martiri santua indartu zuen bezala, bai zeure zerbitzuan leial agertzeko, eta bai bere nekaldian sendo irauteko. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedeinka zeitzatela Jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean.
Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte, eta jaune lagun datorren asteazkenien elkar ikustegea. Arratsalde on.